Kaixo guztioi eta ongi etorri aktualitate solasaldira. Pasaren ekainaren 2 eta 3 ospatu zuen ELA sindikatuak bere 16. kongresua, eta bertan besteak beste Mitxel Lakuntza idazkari nagusi gisa berretsi zuten. Beraz, gaurkoan Amekako platora gonbidatu dugu langileen eskubideei eta lan munduari buruzko hainbat gairik buruz hitz egiteko. Arratsalde on eta mila esker etortzeagatik. Arratsalde on osoa, zorgatik. Esan bezala, ekaina hasieran ospatu zenuten zeuen 16. kongresua, pozik bertatik irtetakoarekin. Bai, kongresu bat izaten da aukera bat sindikatua sendotzeko, dauden ildoak berritzeko eta batez ere sindikatua indar berritzeko eta aurrera begiratzeko, ez? Eta alde horretatik uste dute asmoa lortu dugula, sindikatua indar berrituta atera da, sendoagoa eta hori beti albiste ona da. Kongresu hartan plazaratutako hainbat datu plazaratu zen dituzten, da besteak beste 2023an EAen deitutako grebetatik 184 baina gehiago zeue deiturikoak izan zirelaren adierazpena egin zenuten. Langileriaren eskubideak hobetzeko tresna nagusia izaten du jarraitzen grebak edo mobilizazioen ostean akordio sendoak lortu ziren? Bai, hori da estadistikak esaten duena, eta gu batez ere defendatzen duguna da konfrontatzeko gaitasuna. Hau da, langileok, gure lanzentrutan, gure burua antelotzen dugunean eta erresistentzia kutxa bezalako tresnak dauzkagunean, gai gara beste modu batean normalean lortzen ez diren akordioak lortzeko, ez? Eta hori da batez ere sindikatuaren egiteko beharra, ez? Batez ere langile horiek antolatzea. Eta hori da ELAk defendatzen duen eredu sindikala, ez? Konfrontaziorako gaitasuna duena, eta lehen esaten dizun bezala, estadistikak diona da, batez ere, begira hori sektore feminizatutan oso argi ikusten da, lortzen ditugun soldata igoerak eta bukatzen dugunean soldata arrakalarekin, kasu gehienetan horrela lortzen dugu borroka baten ondorioz eta grebaren erabilera eginez. Horregatik defendatzen dugu behin eta berriz sindikatuok eta langileok dugun bete beharrik handiena hori dela. Batez ere sendotzea, antolakuntza aldetik eta konfrontatzeko gaitasun hori irabaztea. Konfrontatzeko gaitasun horri helduta eta grebak aipatzen azken hilabeteetan, hainbat lan gatazken inguruan grebak eta mobilizazioak gauzatu dira Euskal Herrian. Adibidez, Gipuzkoako Zahar Egoitzetan deiturikoa, pasaren ekainaren 11, 12 eta 13an, nola baloratzen dituzue mobilizazio egun horiek eta ez dakit horien ostean aurrera pausorik izan ote duzuen negoziazio prozesuan? Ez da hone aurrera pausorik eta aurrekariak ikusita uste dut ere guk ere prestatu behar dugula, aurrekotan izan diren bezala gatazka luze batzuei aurre egiteko, ez? Eta gogoratu behar da ere, lehen aipatu dizkizu sektore feministetutan zer gertatzen den, eta sindikatuak prekarietatearen kontrako borroka hortan dagoen bitartean, halako sektoretan jarri behar dien indarrak estrategikoa dira guretzako, sindikatuarentzako, ez? Eta zer gertatzen da Gipuzkoako residentzietan, gainontzeko residentzietan gertatzen den bezala, ez? Badira, ez da bakarrik soldatak, bainikan askoz gehiago betu daitezkela, batez ere ematen da kontratazioan beste sektoretan, sektore maskulinizatutan ematen ez den egoera bat, ez? Horre langileen gehienak dakizuenez emakumea dira, eta emakume horiei ezartzen zaizkien kontratuak ehuneko 40an kontratu partzialak dira. Hau da, ez zaizkie eskaintzen 40 orduko asteko 40 orduko kontratuak, ez? Eta hori da aldarrikatzen ari dena. Behintzat izan dezaten eskubidea jardunaldi o lanaldi oso bat betetzeko, ez? Eta horren kontra ere borrokatzen ari gara. Hori aipatu behar nizun, islatu duzu zein dantaintak langile horien egoera, baina azken urteetan mobilizazio ugari egon dira sektore hauetan, Zahar Egoitzetan grebak nahiko presente egon dira. Ez dira aurrera pausoak ematen sektore honetan langileen eskubideen hobekuntzetan? Etorri dira hain zuzen ere grebaren ondorioz. Hori ikusten da, Bizkaiko sektorean, zaintza batez ere residentzietan, baita ere hitz egiten dugunean zaintza sistemari buruz hitz egiten dugu normalean residentzietan hor langile gehienak hortan ematen direlako, baina badaude ere bai etxez-etxeko laguntzak eta halako lanetan ere dauden emakumeak, ez? Eta zaintza profesionalizatu horretaz hitz egiten dugunean, hitz egin behar dugu bere osotasun horretan, ez? Eta bai Bizkaian, bai Gipuzkoan azkenengo hamarkadetan lortutako aurrerapenak hortikan etorri dira. Borroka luze baten ondorioz.
ez? Eta bestelako egoera daukagu bai Nafarroan eta bai Araban, ez dugulako lortu oraindikan hitzarmen bat berritzea eta lortzea, ez? Eta borroka hortan gaude, baina gure ondoria hori da, datozen eta etorri diren aurrerapen horiek beti grebaren ondorioz datozela. Beraz, datozen hilabeteetan ere mobilizazioak ikusitzakegu sektore honetan lurralde ezberdinetan? Bai, hortan gaude eta hemen egin behar den kritika edo aldarrikapen zuzena da instituzioei, kasutan aldundiei. Guk hau planteatzen diogu Nafarroko gobernuari, Arabako aldundiei, eta bai Gipuzkoan eta Bizkaian, ez? Eta asko hitz egiten da, gero martxoaren 8 datorrenean beti egiten dialako diskurso feministak instituzioetatik, eta gero horrek ez dauka islada praktikorik halako gauzetan, ez? Eta zaintza sistemari buruz hitz egin behar duenan, eta zaintza sistema profesionalizatu horretaz hitz egiten dugunean, esan behar da, oraindikan lortzeke dagoela gure helburua, behintzat helaren helburua, eta hori da publifikazioa. Guretzako hori bestelako zerbitzu publikoek daukaten izaera berdina izan beharko luke, eta bide horretan lanean ari gara. Hezkuntza publikoan ere, izan Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, izan Nafarroan, azken hilabetean, azken urtean, mobilizazioak ere oso presente egon dira, eta ez irakaslenak soilik, garbitzailenak, jangela langileenak, eta abar. Zer dago eskubide horien aldarrikapen horien atzean? Hezkuntza publikoak finantzazio falta dauka, zeintzuk izango lirateke egoeraren arrazoi nagusiak? Bai, batez ere zuka esan duzuena. Esan duzuna diote baliabide falta, eta hori lotuta dago aurrekontuekin. Eta zerbitzu publikoa indartsu batzuk nahi baldin baditugu, hori egiten da finanziazioaren bitartez, ez? Eta behin eta berriz, salatzen ari garena ez dela finanziazio nahikoa bideratzen ez hezkuntzara, ez osasun bidera, adibidez, osakidetzara, ez, esaten dugun bezala. Eta kasu honetan zer gertatu da, behintzat ELA sindikatuak aspaldian somatu zuen irakaslegoaren artean bat zeudela haserre ezberdinak. Haserre ezberdinak gauza ezberdinekin, hau da, batetik ratioen asuntuarekin, ez? Gero dago burokratizazioa zari garenean zer kontatzen digute irakasleek, esatete, etxita daude, ikuste dutenean ze denbora dedikatu behar dioten paperak betetzeari, informeak egiteari, eta hori egiten duten bitartean ezin dute ikaslekin egon, ez? Eta horrek egonezin bat sortzen du, eta hori egon da ere bai grebaren aldarrien atzean, ez? Eta gero baude ere soldatekin gertatzen ari dena, eta batez ere baliabideen faltakin, baliabide asko behar dira reforzatzeko hainbat beharretan, ez? Eta ELA izan da, akordio hau sinatu ez duen sindikatu bakarra, eta guk ez dugu sinatu hasieratik esan genuelako zeintzuk ziren gure aldarriak eta zeintzuk ziren gure minimoak hor sinatzeko, ez? Bestelako gainontzeko sindikatuak ez zuten hori esan, ez? Eta orain ikusten ari gara, akordio hori sinatu eta hilabete eta erdi eskaz pasa denean arazoak sortu direla, ez? Eta guk esan genuen prezipitatu zirela, sinatu zutena, ez zegoela eduki nahikorik eta krisian sartuko zela berehala akordio hori, eta hori da gertatzen ari dena, ez delako nahikoa sinatu dena. Zer falta zaio akordio horri, zeintzuk izan beharko lirateke gutxiengo horiek behintzat martxan ipintzeko? Bai, hasieratik esan genuen, ratioetan sinatu dena oso testimoniala da. Ez da gainera etapa guztietan betetzen, eta guk itzen genuen, hor ratioetan eman behar den jaitsira nabarmena izan behar da. Bestalde, soldatekin sinatu denak ez du bermatzen soldataren galera berreskuratzea. Hau ere importantea da, ez? Eta gero baliabideak ez dira zehaztu, horregatik dago eztabaida bat sailburua eta gaino besteko sindikatuekin esanez zenbat jendea kontratuko den. Hori ez da lotu, eta lotu ez denean, ez da beteko, ez? Orduan, 3 elementu horiek funtsezkoak ziren guretzako. Beste eremu publiko baten ere, osasunarenean, aipatu duzu, negoziazioa martxan da, bereziki Araba, Bizkai eta Gipuzkoan osasun itun berri horren eztabaida edo adostearen bidean, 9 bilera gauzatu dira iraiaz geroztik, akordioa bistan dago, nola baloratzen duzu orain arte egin den lana? Lanari buruz bilera hortan daudenak esan beharko dute, gu ez gaudelako, eta hasieratik esan genuen, ez? Honek helburu bakarra dauka, denbora irabaztea eta osakidetzaren
inguruan dauden langileak eta pazienteen desmobilizazioa areagotzea, ez? Eta hori da handi batean lortu dena. Eta hasiera batetik esan genuen, hemen ez dago, edo behintzat elak ez duen sumatzen inongo asmorik funtsezko aldaketak egiteko Osakidetzan. Eta hau ikusi genuen lehendabiziko aurrekontuak onartu zirenean. Hor guk ikusi izan bagenu, hemen benetako asmo badago gauzak aldatzeko, bestelako posizioa mantenduko genuke, baina ikusi genuen jarraipena eman zitzaizkiola Urkulluren aurrekontu hoiei, eta guretzako hori oso idazgarria izan zen, ez? Eta gero bestalde, gure posizioa asko markatu zuen Osakidetzan badago mahai bat langileen sektorean dagoena, ez? Eta mahai hori blokeatuta dago aspaldidanik. Eta guk esan genuen, bueno, desblokeatu mahai hau, hitz egin Osakidetzako sindikatuekin, eta hori guretzako seinale bat izango da. Ez zen aurrekontutan inolako aldaketarik egin, ez zen sindikatuekin inongo asmorik edo inongo negoziaziorik egin, eta Osakidetzan Pradales dagoenetik urte bat pasa da, eta dagoen behin-behinekotasuna 58koa da. Hemen, seinale ezberdina daude, jakiteko egiturazko inongo aldaketarik ez dutela egin nahi. Eta ikusiko dugu, zeintzuk sinatzen duten, eta ikusiko dugu zenolako adostasuna lortuko den. Baina gure ustez oso zaila da, hemen adostasun bat lortzea, posizio kritiko minimo batekin Osakidetzaren bueltan. Egiten den beste kritiketako bate Osakidetzaren funtzionamendu horri dagokionez da, hainbat baliabide da hainbat prozesu privatizatu edo egiten direla, edo behintzat hainbat prozedura mantentzeko sistema publikotik pribatura bidaltzen gaituztela herritarrak. Hola da. Eta egia da, eta Eusko Jaurlaritzatik, eta sailburua berak ere propaganda erabiltzen dutela Osakidetzaren bueltan, baina gero beti daude datu objektiboak. Eta datu objektiboiek aztertzen denean, ikusten ari garena da, iaztikona deribazioak deitzen diena, edo privatizazioa bidaltzen dena, 11% igo dela. 300 milioi gehiago bideratu dira horretara. Orduan, guretzako oso adierazle garbia da ikusteko zenolako jarrera duen gobernu honek, eta ez da gogoratu behar, ez ahaztu behar, hobesan da, nork eraiki duen egungo Osakidetza, edo hobesan da azkenengo urtetako Osakidetza. Gaur egun dauden bi alderdi horiek EAJ eta PSE, eta azkenengo urtetako gainbera hori, edo zeinek nabaritu duen gainbera hori, bi alderdi hauek bultzatutakoa da. Baliabide nahikorik ez delako jarri hor, eta besteak beste, azpikontratazioa eta privatizazioa bultzatu delako, eta atzo zeudenak dira gaur egun daudenak. Eremu publikoarekin amaitzeko, langile publikoentzako hizkuntza eskakizunei buruz galdetu nahi nizuke, Nafarroako gobernuak hainbat postu berri atera ditu elebidunak, beti ere zonifikazioarekin harremana dutenak, eta gero Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan hainbat epai plazaratu dira, beste kasu batzuetan deialdi publikoetako hizkuntza eskakizuna gehiegizkoa ote den esaten dutenak. Sindikatu baten ordezkaria zaren inorretan, zer esan dezakezu epai edo erabaki horien inguruan? Benetan langileen eskubideak urratzen dituzte eskakizun horiek? Hori da guretzako eztabaida faltsu bat. Ez da gu oso kezkatuta gaude, baizuk aipatu duzu Nafarroan ematen den egoerarekin, eta baita ere Euskal Autonomia Erkidegoan ematen den egoerarekin gauza ezberdinegatik eta plano ezberdinetan daudelako kezka horiek, ez? Baina guk Nafarroko gobernuari behin eta berriz esan diogu euskararen politika aldatu beharra dagoela Nafarroan. Eta zonifikazio horrekin bukatu behar dela. Eta guk ulertzen dugu Nafarroa ezberdina dela eta soziologia ezberdina dela, eta hori egin daiteke eta egokitu daiteke bestelako tresna batzuk hartuz, baina zonifikazioarekin bukatu behar da. Eta oso kritikoa gara, alde horretatik ez direlako pausoak eman, eta gauza batzutan ere atzerago egin dela. Diot hemen zonalde ez euskaldun hortan, balio gehiago ematen zaiolako alemanari, frantzesari, inglesari, euskarari baino. Eta hori gurutzako ez da zankarik bururik, eta ezin dugu hori onartu inolaz ere. Euskal Autonomia Erkidegora etorrita, guri oso egokia irutu zaigu EH Bilduk planteatu duen lege proposamena.
horrekin bat egiten dugulako, eta hori ere elak aurretik askatua zuelako. Hemen bi hizkuntz ofizial baldin badaude, bi hizkuntz horiek parekatu behar dira. Eta hori gaur egun ez da egiten. Eta guk eskatzen duguna da, lanbide horietarago edo zerbitzu publikotan aritzeko eskakizun horiek parekatu behar diela. Euskerazkoak eta bai gaztelerazkoak, bi hizkuntzak eskatu behar diela. Eta horretaz gain, planteatzen duguna ere bai, dauden langileentzako baliabide jarri behar dela, eta itinerariok edo ibilbideako besan da martxan jarri behar diela, aukera izan dezaten bere euskera maila hobetzeko. Bi gauza horiek planteatzen ari gara, eskakizunak eta ibilbidean eta euskera hobetzeko aukera. Orduan, uste dut hori dela bidea, ez dakigu zenolako ibilbidea egingo duen lege proposamen horrek, baina esan bezala oso egoki iruditzen zaigu. Enplegu lege erreformaren proposamen horretan, egikaritze horretan parte hartzeko prest. Zertan zehazki? Esan nahi dut hori, erreforma hori proposatu edo eztabaidatzen denean aportazioak egiteko edo eztabaidan parte hartzeko behintzat. Bai, esango nuke gure ekarpena egina dugula, hein handi batean EH Bilduk proposatu duena elak ja proposatzen zuena zelako, ez? Baina alde horretatik uste dut orain ikusteke dagoena da ia zenolako babesak jasotzen dituen lege proposamen horrek, baina esan bezala guk horren alde egiten dugu. Orain industriari erreparatu nahi nioke, bereziki Nafarroan bizi duen egoerari dagokionez, azken garaietan lantegi ugari itxi edo ixtearen bidean egon dirako, Sunsundegi, SH, Nano, Automotive ere, batzuk deslokalizazioa gauzatzeko erraztasuna argudiatzen dute arrazoietako bat bezala, lurralderekin eta langileekin ere konpromiso falta dagoela, industria modelo berri bat ere beharko litzatekeela. Bat egiten duzue zuekelatik diagnostiko horrekin edo diagnostiko horren arrazoi batzuekin behintzat? Gure azterketan, esango nuke Nafarroan ematen diren arazo batzuk ematen direla ere bai Euskal Autonomia Erkidegoan, arlo industrialari buruz hitz egiten dugunean, baina behar bada Nafarroan politika batzuk muturreraino eraman dira gauza batzutan. Hau da, Nafarroako arlo industriala den eredu industrialak hiru ezaugarri nagusi izan ditu. Bat izan da, enpresei zerga jaistea. Hori izan da Nafarroko gobernuaren ezaugarri bat, Euskal Autonomia Erkidegoan ere ematen dena. Bigarrena izan da, impulso edo babes bultzada publikorik ez egitea. Utzi da dena sektore pribatuan eta iniziatiba pribatuan, eta sektore publikoak ez du hartu gure ustez zegokion ardura hori, ez? Eta hirugarrena da, hau bai Nafarroan ematen dela gehiago, Araban ere eman daiteke realitate hauen batean, baina da multinazionalen presentzia. Eta hau erraz saltzen da, enpresa multinazional bat datorrenean, baina errotze aldera edo hitz egiten dugunean beste elementu batzuei buruz hori arazo bat bihurtzen da, ez? Eta bistan dago, zaila den errotzea enpresa horiek eta erabakiak Munichen, Frankfurten edo Milanen hartzen diren enean, enpresa horiek erabaki dezakete egun batetik bestera, alde egitea eta listo, ez? Eta hori da BSH-en gertatzen ari dena. Gainera egite dute inongo konplejo hori gabe, inongo inongo neurri hartu gabe eta esanez badoazela, eta listo, inongo esplikaziorik eman gabe. Orduan, hiru gauza horiei buruz hitz egin behar da, zenolako eredu industrial bat dugun, eta batez ere zenolako bultzada publikoa dugun. Eta izan dira adibideak, eta hemen Euskal Autonomia Erkidegoan Euskaltel bezalako adibideak izan dira, diru publikoarekin enpresak sustatu dira, eta arrakasta izan duten enpresak izan dira, Nafarroan bere garaian ere sektore eolikoan, EHN-erekin, eta zer gertatzen da, enpresa publiko horiek arrakasta dutenean saltzen direla sektore pribatura, eta azkenean putre funtse horiek azkenean enpresa horiekin egiten direla. Baina batez ere bultzada eta ikuspegi publikoa da falta dena. Pasaden astean egindako elkarrizketan, Laura Aznalek EH Bilduko parlamentuko bozeramaileak komentatzen zuen agian industrialegea moldatzerakoan planteatu beharko litzatekeela dirulaguntza publikoak jasotzen dituzen enpresa horiek lurraldetik joaten balin badira agian diru hori bueltatu beharko luketela. Bai, ados nago.
Eta ez hori bakarrik, orain dauden diru laguntza horieten, eta asko dira, eta batez ere diru laguntza horiek handi baten ere eman dira berrikuntzen alde egiten dutelako enpresa horiek, eta gero ikusi behar da berrikuntza horiek zer diren edo zer ez diren, eta batez ere kenkari eta laguntza fiskal ugari izan da, ez? Eta horietaz ere hitz egin behar da, azkenean gure kritika hori delako, hauei jartzen zaie hemen alfombra gorri bat esaten den bezala, ematen zaizkie abentai guztiak eta nahi dutenean eta nahi dituzten etekin horiek lortze dituztenean alde egiten dute, ez? Orduan hitz egin behar da diru laguntza buruz ere bai, hitz egin behar da ere lortzen duten ezagutza eta lortzen duten ondare horretatik zenbat datorren sektore publikora eta zenbat datorren gizartera, ez? Talako gauzetaz ere hitz egin behar dugu. Baina gaur ez dago inongo posiziorik enpresei inongo eskaerarik egiteko. Bestalde, lan osasunari dagokionez, lanean sorturiko istripuez ere galdetu nahi nizuke, 2025 honetan jada 27 langile zendu dira Euskal Herrian, ekainaren hasieran ere 4 izan ziren aste berean. Zer ari da gertatzen egoera hau izateko, mantentzen den egoera bada, zakit ez diren babes sistemak errespetatzen, moldatu egin behar den jada dagoen araudia, zer? Gure ustez bi gauza nagusi gertatzen ari dira hemen, ez? Bada, enpresek ez dutela betetzen segurtasun legea. Eta betetzen ez duten heinean, istripu horiek gertatzen dira. Eta aztertzen direnean, ze istripu motak diren, gehienetan ikusten da saiestu zitezkela. Eta ikusten dena da ere prekarietatearekin, dazkaten kontratuarekin eta sektore zehatz batzukin lotuta daudela. Eta azkenengo 3 hilabetetan, 6 hilabetetan gertatzen direla istripu horiek, ez? Eta orduan ikusten da, langileek ez dutela behar bezalako formakuntza, enpresek ez dutela behar bezala inbertitzen segurtasun horretan, eta horrek agerian uzten duena da, hori, diote ez dutela aintzat hartzen errealitate hau, eta zaiola ematen honi eman beharko lioketen garrantzia, ez? Eta horregatik, egumengo estadistikak beste tokitan baino altuagoa dira, Europarekiko alderatzen baldin badugu, gero egia da, gizarte industrial batean ere bai ematen direla istripu gehiago, baina Europarekiko, konparatzen baldin badugu, jakindare Europan ere realitate industrial bat eman daitekela, hori da azalpena enpresen aldetik, eta gero dago ardura politikoa. Dago ardura politikoa, gure ustez, gai honen gainean ez dela jarri beharko litzateken indarra, fokoa eta neurriak, ez? Eta guk behin eta berriz esan dugu, bikoiztu behar da gaur egun dauden ikuskarien plantilla. Eta esan dugu, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan bikoiztu behar da, 60 daude, eta hemen planteatzen ari garena da, 120ra igotzea. Eta zergatik, enpresek somatu behar dutelako, inspekzioa gainean dagoela, eta isunak daudela, eta legea ez betetzeak ondori batzu dauzkala. Eta hori egiten da, hain handi batean hori, enpresa horien gainean egoten eta presio hori areagotzen. Langileen lanbaldintzen hobekuntzari dagokienez ere, beste aldarrikapen bat oso bereziki presente, behintzat eztabaida publikoan bereziki presente dagoen azken hilabetetan, gutxieneko soldata propioarena, Euskal Sindikatuek bat egin duzute kasu honetan borroka honetan, zer konta diezagukezu horren inguruan, ezakitze puntutan dagoen prozesua edo eztabaida edo negoziazioa? Bueno, partido baten erdian gaudela, esango nuke. Eta ustut ilusionatuta gaude borroka honekin, batetik lortu dugulako beste borroketan lortzen ez dugun batasun bat, eta bestalde ere bai, uste dut lehen osatzen zuen, orain irekita dago herri ekimen legegile bat bultzatzen ari gara, parlamentura iritsiko da, hemendik hilabete batzutara, eta hitz egin beharko da, horretaz Eusko Legebiltzarrean. Eta planteatzen ari garena oso aldarri, gure ustez, erraz ulertzen den aldarri bada. Eta zeinek hemen ulertu dezake herri hontan 1.180 euroekin ezin dela bizi. Eta hori da Espainiatik inposatzen zaigun soldata minimo bat, gutxiengo soldata hori. Eta hemen eskatzen ari garena da gutxiengo soldata hemen erabakitzea.
Eta hori da Eusko Legebiltzarreari eskatu dioguna. Eta Eusko Legebiltzarreak honekin ados baldin dago, egin behar duena, eta legeak hala bideratzen du, Madrili eskatu beharko dio, Kongresuari, almen eta eskumen hori, ez? Eta bestalde ere bai, patronalari esan diogu, gu prest gaude esertzeko, nahi duzuenean, beraik dira, eseri nahi ez dutena gurekin, eta esan diogu, eta proposamen bat egin genuen, gutxiengo soldata baten bueltan hemen Euskal Autonomi Erkidegoan, eta baina eta berriz, mahai gainean jartzen dugu eskaera edo aldarri hori, eta hemen patronala izan da, oso agerikoa izan da, benetako negoziazioa mahai gainean jartzen denean, benetako aukera dagoenean langileon lan baldintzak hobetzeko, patronalak ihes egiten dula. Eta patronalak Confebask eta Bask baldin badauka ere bere hitze horien, letra horien artean, oso espainola da. Oso espainola da, zergatik dira oso espainolak nahi dutelako Espainiako legea, besteak beste prekarietatea edatzeko eta badakitelako Espainiako lege horrek aukera ematen diela, besteak beste hori, prekarietatea eta soldata gutxi horiek ezartzeko, ez? Eta horiek dira gure aldarriak, eta esan izan partidua dagoela, aukera izan genuelako ere bai Espainiako bizepresentarekin Yolanda Díazekin egoteko, gurera etorri zen, gurekin eta labekin egon zen, eta eskaera zuzena egin genion. Diote hemen eskatzen ari garena hori da, aldatu behar duzue legea, jartza zuen nahi baduzu estatuan minimo bat, baina emai duzue aukera, bestelako erkidegoei, hobetzeko gure lurraldetan soldata minimo hori. Ekainaren 18 ere gutxineko soldata propio horren aldeko agerraldi egin zenuten Bilbon, 56 enpresetako ordezkariak zeuden, gehien bat neurri honen abantaiak jasoko zituen sektore horietakoak. Zeintzuk dira sektore horiek eta zein izango litzateke langile horien profila? Bai, asko zentratzen ari gara batez ere sektore feminizatutan, hein handi batean hor ematen direlako soldata bajuenak, ez? Eta hor daude, lehen aipatu dugu, residentzien egoera, komertzioaz, eta gero batez ere sinatuta ez dauden hitzarmen batzutan, ez? Baina hein handi batean sektore feminizatuak dira, ez? Eta aztertzen dugunean zenolako inpaktua izango lukeen, zenolako eragin izango lukeen langileon artean oso argi ikusten da emakumeengan izango lukeen eragina eta batez ere bai langile migratuen egoeran ematen daudelako batez ere sektore okerrenetan eta prekarioenetan, ez? Eta horiekin hein handi batean ere egin nahi izan genuen atzoko agerraldia. Erakunde publikoekin sindikatuek duzuen harremanari dagokionez, bereziki Eusko Jaurlaritzaren inguruan galdera egin nahi nizuke, ze Inigo Urkullu lehendakari zen bitartean harremanak ez ziren oso errazak izan, 2013an okerrez banago izan zen bildu zineten azkeneko aldia, gero Imanol Pradales lehendakari izendatutakoan, lehen pasaden urtean bilera egin zenuten. Ez dakit hor aldaketa edo jarrera aldaketaren basumatu duzuten Jaurlaritzaren aldetik, harreman edo elkarrizketa orain errazagoa dagoen Urkulluren Jaurlaritzekin baino. Ba, eta hasieratik esan dugu, zuk lehen esaten zenuen, Urkullurekin harremanak ez ziela errazak, ez zien existitzen. Zuzenean, berak ez duelako sindikatorekin harremanik eduki nahi, ez? Eta Paradalesekin ordea existitzen da, interlokuzioa dugu, eta uste dut egoera normalizatu batean gaudela, ez? Baina, ja, albistea bihurtzen da, normalizazio hori jakindaren nondikan gentozen, ez? Baina gauza da interlokuzioa eta gero beste gauza da arazoak non dauden. Eta guk hori ere esaten dugu, gure arazo gehienak ere Urkullurekin zauden toki berean daude, ez? Eta orduan, bai, baloratzen dugu aurrera pauso hori interlokuzioa, baina benetako arazoa gurea da, konpontzea arazoak, eta arazo horiek ematen dira hori, hezkuntzan, osakidetzan, sektore publikoan, fiskalitatean eta aurrekontuetan, ez? Eta etxebizitzan esate baterako, ez? Eta halakotan guk ez dugu ikusten aurrera pauso nabarmenik. Amaitzeko, elkarrizketa hau lotzeko, etorkizunari bista egingo diogu. Zeintzuk dira behintzat, esan dezagun urte honen amaiera arte ikusten duzun erronka nagusiak edo aurre ikusten duzun lan ildo nagusiak jada martxan daudenak imaginatzen izango direla? Bai, bueno, gure
Plangintzetan ez dugu normalean epe motzetan egiten eta inaundi batean dira kongresuak ezarri dituenak, ez? Eta orduan guk gure buruari esan dioguna kongresu hontan zera da, sindikatua sendotu behar da langileon mesedetara egoteko eta langile horiek indar gehiago izan dezaten, ez? Eta alde horretatik gure estrategia dago prekaritatearen kontra borrokatzeko, zerbitzu publikoak indartzeko eta bestelako gizarte justuago bat lortzeko, ez? Eta hori inaundi batean lortzen da mobilizazioa sustatuz eta langileak ere babesten eta indartzen lantokietan, ez? Eta hori da gure erronka eta asko hitz egin dugu ere militantziari buruz. Guretzako militantzia da sindikatua edatzeko daukagun tresnarik edo elementurik importantenetariko bat, ez? Eta hori da saiatuko garena ere etorkizunean. Guk militante gehiago behar ditugu eta militante horiek dauzkagun heinean aukera gehiago dauzkagu ere bai, batez ere hori, gizartea eraldatzeko mobilizazioaren bitartez eta langileen egoerak ere hobetzeko. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Mitxel Lafuntza, mila esker Hamaikara etortzeagatik. Ez horregatik.